barran eskatzen zegoen mutil bat hitz egiten hasi zait. Zer da famatu izatea esan dit. Jokalariak agurzera, telebista eta besteak etorri dira. Gure aita ez da sekule agertuko, ez, horrexelako batean. 6 hilabeterakoa doa Txilera arrantza egitera. 6 hilabeterako marea egiten du eta 2 hilabete etxean. Arrantzalea, debarkurik gabe ataratzen da portutik, hegazkinean. Garai bateko kai bilakatu da orain aeroportua, bururatu zait. Guraita ere arrantzalea zen, esan dionik, ipar itsasoan ebilizen, Rokalderitzon kalean. Aurpegia gozatu zaio mutilari, orduan behar bada guraitak ezautuko du, esan dit. Edalontzea eskuetan hartu, eta maiarantzegin aurretik. Honela dio Wikipediak Rokal irlari buruzko sarreran. Rokal, Ipar Atlantikako irla txiki arrokatzua. Aitza desagertutako sumendi baten zatia da. Eta 57 grado, 25 minutu, da 48 segundo iparraldea. 12 grado, 41 minutu, eta 19 segundo mendebalera koordenadoretan dago kokatua. Eskoziako Zankil biztanleri gabeko irlatik 304 kilometro mendebalera dago. Eta Northwest irlako hoga garraitz erriskatik 308 kilometrora. Irlandako Errepublikako Donegaletik 404 kilometro ipar mendebalera dago. Aitzak 25 metroko zabalerak izango du oinarrian, eta 22 metroko altura hartzen du itsas mailatik. Aitzetako betiko biztale bakarrak, mongolinuak da bestelako molluskoak dira. Itsas hegazti gutxi batzuek, ala nola, kaioek, martinek, zangek, udatzen hartzeko erabiltzen du arroka. Ezinezkoa da bertan bizitzea, ez da ur iturri naturalik.